eta Garaizpeteruko ikasleaz gain, berri eta Larraun aldetik eta Leitzatik ere badira etorritakoak, gero ikusiko dituzuena, eta denentzat, lehenengo txapa, mesedez. Bueno, kontzertua hasi aurretik ohitura dugu urtero, diploma banatzen. Hau da, diploma banatzen dizkiegu iaz gure musika eskolako plangintza guztia eman zuten, bueno, edo amaitu zuten ikasle, bai? Eta horretarako usatuko litzaiguke Beteruko Mikel, Rekate, bai? Eta Maider Garaizko zinegotziaren laguntza izatea, itziarrekin batera, urbildu mesedez eszenariora, Mikel eta Maider. Irati Butan Garmendia, Enedik Estanga Goiko Etxea eta Idoia Garmendia Horretxea. Ikaslea prest daude, beraien mikrotan eta horrela, eta lehenengo tema Kleopatra izango da. Amerika nagusiki bi kulturen nasketa da, europear jatorria zutenak eta esklaboak. Egoera tamalgarria izanik ere alde positiboren bat azpimarratzea nasketa horrek utzi zigun musika da. Tema honekin hasi izan nahi dugu eta tema honetan txikiena joko dute, bai? Hortxe lehenengo urtea daramatenak, bai, 7-8 urtekoak, koskorragoak ere lagunduko diete, baina, bueno, beraien lehenengo parte-hartzea aurten martxoan audizioan izan zen, eta gaur ja, kontzertu tematiko handia joko dute, estrenoa izango dute. Ondorioa, rakten bat, nasketa bat, martxa europearra, eta indar bereziko Afrikar erritmoa.
Tema oso ezaguna da, eta 1990 Simon eta Garfunkelek oso ezagutaraztea dute, eta oso famatua seguro lehen Antonioak entzun, eta gero etorriko zaizuela. Egia esan bere biografia errepasatzen, baditu zenbait pasadizo, kalabozoan ere bukatuzuna, neko azkar asaldatzen zen, jendeak guztionatzen zionean, berez errolako tangoak eta horrela idazten zituen. Zorionez, guri historia gortxe utzi digu, bere musika, benetan zoragarria eta bate gogor. Gorentxe, entzuko duzu bezala.
musika, badirudi bera nahiko paso egiten zula zenbait gaiekin, eta oso bitxia iruditu zaiguna bere biografian, Bob Marley izugarrizko irainak egiten amnestizioen txikitan, zer eta mestizoa zelakoz. Tira, gazakeria toki guzitan, zoritxarrez. Zuekin, Bob Marleyen, kulturia. Armstrong handiarekin, baina ez astronomikoa famatua baizik eta Louis Armstrong handiarekin. Kanta hau eguneroko goza simple eta zoragarrietan oinarrituta dago. Eta ezer baino lehenago, eskatu behar dut, txaloa, abesbatza gaztearentzat, ze toki guztietan hortxe dabiltza kontzertu hau errepikatzen, gaur azkeneko kontzertua da, kontzertu tematikoa, segurazki nominan sartuko dizut, txaloa,
Ojalá que... Kafe, zuen esan behar artekoa, zeren esaten baren badut, berriro ere euri egingo da. Esan duen aldiro, hilabeteak euri egiten, beraz, ez dugu esango. Horrein nintzen, bueno, zuek atxatzeko akai, nire partitura horrela dagoen. Bueno, hause, Juan Luis Guerraren tema oso ezaguna da, eta bera, komposatu zuenean, bere herriko erritmo ezagunena, ezagutzera eman izan, batxata erritmo. Ez dakit bere asmoa bakarrik zen doinua komposatu eta listo, baina primeran interesatzen zaio, eta benetan famatu bat egin zen. Bere da, ezaguna egin gozau zen.
zuela hori esan nahi, ez? Portuguesetik itzulia, estoy de acuerdo, esan nahi dut, eta urrutirako joaten bagara, kanta honen zentzua ikusirik, pero qué bobada, esan nahi dut, ez dut erokirik. Ea, gustuko duzuen, esan bada. Aurreko kanta Brasildarra, entzun ondoren orain, gora jogoaz, Kanadara hain zuzen ere, Quebecera bai? Quebecen bada talde bat, oso formatua, hemen gure oskorre izango litzateke bezala, eta beraien tema bat entzuko dugu, bai? Frantzesaren horrelako izkuntzan asketa berezi da, ez da gure ezagutzen dugu frantzesa, eta letra ikusita, ikusi dueneko zaila izango zela ahozkera on bat egitea, eta beraien hizkuntzaren errespetagatik guk euskarara itzuli dugu, zeren hor bai menperatzen dugu. Aurrera.
joan gara, bai? Euskaldunen genetan rantxera, jena, arruraino sartuta dagoela, dudarik ez da. Hortxe, garratik, beso altxatu gabeko pasa osoan dagoena ere, rantxera entzun eta dantzan jartzen da, beraz, zer da, bai? Kantaren kompositorea, Nicandro Castilla izan zen ere, Pedro Infante izan zen famatua egin zena bere versioarekin. Pedro Infante musikaria zen eta aktore oso famatua. Eta gainera, diru izugarri irabazi zuena, baina famatua etzen horregatik izan, baizik eta diruaren zati handi bat behartsuei janaria ematen zuela, ez da, larun batero, urte luzez, 300 persona obratik ematen ziren. Horregatik egin zen hain famatua eta guri haitu zego oso kontutan izateko kompositoa izan zen. Amaitu horretik eskerrak eman nahi dizkigu, Araitz eta Betebuko udalei, lehenengo, txalo bat. Guztiei. Kuriositatez duden ostegunerako, ekainako eta baterako, eta horrela publizitatea egiten du txisku munduan nabigakoz. Iruñeko udaletxean oso aukera polita izango da, hurbiltzen da kantarete Iruñekin pelda bat ematea, arratsaldeko 7 ditan, ekainako eta batean, udaletxe plaza azpian, txupinazoa hor jartzen den tokitik, txistu rock konzertu oso berezia izango da, Zugine Hidalgo ETV-ko aurkezlean izango da baita ere abeslari eta horrela, eta esan bezala, aukera polita, baina egin duzu belda bat eman eta musika honen zu. Azkenik, bete bezala, badakizue seguraski ikasleak, epeketan egon gozkaretea, baina Arizko udala antolatua Agireko elkartean gero luntza izango da. Eta horrein bai, akalendaria rantxea, entzungo dugu. Elizan egon arren norbait animatzen balema da, dantza egitea, beste kontzertuan inorrez da animatu, eta satxa egietxan, denak ikeratu zen, badakik izugarri gustatzen zaiola